gainetik dakar bizibola, gaztain zurita bertak ardi gulpildurak, berdi geldoak eta bustitak korruba. Beze, euskararen hazi, sakanako lurretan bizi pozez beze. Beze, eta bizi arazi, Nafarroa oinezen zuren da beze. Kaixo guztioi, zer moduz? Bizi lelopean aurten Nafarro Oineza ospatuko du Inigo Aritza ikastolak, hemen Altsasun. Gaur urriak 21 dugu igandea eta gozatzeko egun polita dugu aurretik. Lehenengo gunean izanen naiz, bertan ekitaldi ofiziala, baita ere lekuko aldaketa eta hainbat pertsonekin elkarrizketatzeko aukera izango du. Egunon guztioi, gaur goizean gertatutako ezbehar baten ondorioz, gure ikasle ohi bat zendu da. Egunari ahalik eta modurik egokienean aurre egin behar diogula erabaki dugu. Zuei, euskaldun eta euskal zaleei zor dizuegulako, baita zendutako gaztearen familiari ere. Egunon eta ongi etorri euskararen eta ikastolen aldeko Nafarro Oinez festa egun handi honi hasiera ematera gurera hurbildu zareten guztioi. Inigo Aritzako komunitatea osatzen dugun hon izenean, ongi etorri Nafarroko lehendakari Andere Uxue Barkos Berruezo eta mila esker gure deiari erantzuteagatik. Ongi etorriak era berean, Ainhoa Aznarez Igarza, Nafarroko Parlamentuko lehendakaria eta Maria Solana Arana Hezkuntza Kontseilaria. Ongietorriak alaber gure ikastola osatzen duten Ziordia, Olazagutia, Altsasu eta Urdiengo alkateak naiz Sakanako mankomunitateko burua, Patxi Bengochea Morante, Mikel Askargorta Boal, Javier Ollo Martínez, David Oroz Alonso eta gurekin zaudeten gainontzeko agintari zein alderdi politikoetako kideak. Ongi etorririk beroena baita ere, ikastolen elkarteko, zein Nafarroko ikastolen elkarteko, lehendakari eta Euskal Herriko ikastoletako ordezkariei. Eta nola ez, Euskararen eta Inigo Aritza ikastolaren aldeko deiari zintzo erantzutera bertaratu zareten aur, gazte, heldu eta adineko dendenoi. Eta bukatzeko, ezin aipatu gabe utzi, ikastolaren hasieratik gaur arte lanean aritu zaretenok. Gure Aritzak sustrai zaharrak ditu, eta eroritako ostoekin egiten baita basoa. Beraz, izan zareten eta izango zareten familia eta langile guztioi, eskerrik asko bihotz-bihotzez. Iritsi da, azkenik, orain urtebete luze gorriz markatu genuen urriaren 21. Lekukoa, Lexakatik Altsasura, korrika ekarri aurretik hasia ginen gure Nafarro Oinez 2018 antolatzen eta prestatzen. Ez zegoen logeratzerik. Erronka eta aukera berriari gogo eta ilusioz beterik ekin beharra zegoen. Eta gogoa, zein ilusioa egunetik egunera hazten joan dira, elkarlana eta auzolana bezain bat. Lan eta konpromiso latzak, Nafarro Oinez ez baita urriaren 21 honetara mugatzen, zenbat eta zenbat egitasmo, ekimen eta ekitaldi. Nafarro Oinez 2018 aurkezpen festa ospatu genuen hasteko. Lekukoari ongi etorri egin, bizi leloa eta logoa ezagutzera eman, lehen jantziak erakusteko desfile ikusgarria. Eta hasieratik bertatik berrikuntza nagusia, inklusibitatearen alde egiteko jaialdiaren aurkezpena zeinu hizkuntzaren bidez ere egin genuen baita bizi zeinu bidez esaten ikasi ere. Lanerako indarrak batzeko vitamina paregabe hartuta joan ginen etxera. Ondoren, ekitaldi eta proiektu katea, kontzertuak, bizi oinez kultura, artea oinez, oinez basoa, bizi oinez gailurra, kanta eta bideoklipa grabatzea, inklusibitatea jorratzeko kanpainak eta abar luzea. Eta horren guztiaren berri emateko, hedabideekin harreman estuan beti, egiten ari ginenaren berri emateko.
Bien bitartean, batzorde guztiak lan isil koordinatuan urte osoko egitasmoei eta oinez festari begira. Eskerrik asko Inigo Aritza komunitate zabaleko kide guztiei eta zorionak bihotzez egindako lanagatik. Inigo Aritzako familia ez dago gaur hemen osorik ordea. Zoritxarrez, egoera ezberdinegatik denak ezin izan duze guregana gerturatu. Eta hoien artean, gure 7 ikasleoi falta dira gure festa giroa erabateko izateko. Urtean zehar, beraien alde, ekin izan dugu Sakana eta Nafarro osoan, eta egun handi honetan ere, gure babesa eta elkartasuna erakutsi nahi diegu. Beraz, txori kaiolatuak, aske bizi! Eta orain, festari modu ezin hobean ekiteko, gure kantaren musikagile Eneko Gartziandia López eta Jon Mortzillo Beuntzari, nola hitzen sortzaile Jon Maia Soriari, eskerrik beroenak. Baina gaur Jon gure artean denez, giroa bertxotan berotzeko eskatuko diogu. Aurrera, Jon! Altsazu eutxi altzazu, aritzazutik ar-itza. Eguzkirri baten zai, dago malkoaren intza. Gezurra eta izua, dira euskararen zitsa, ta inklusibitatea, Aziaren argi printza. Euskaraz bizi nahi dugu, negarregin postu mintza. Euskara biziko zara, hemen oinez bazabiltza. Guzurea bezalaxe, zuzara gure bizitza. Guzurea bezalaxe, zuzara gure bizitza. Bueno, festa eta jaiari ateak zabaltzeagoaz, baina aurretik Inigo Aritzako lehendakariak Eneida Carreño Mundinanok hitz batzuk esango dizkigu. Uxue Barkos Berruezu lehendakari andereari, Ainhoa Aznarez Igarza parlamentuko buru andereari, Maria Solana Arana hezkuntza kontseilari andereari, eta gaur hemen zaudeten agintariei, politikariei, kultur eta gizarte eragilei, eta erakundetako ordezkariei, eta gure ikastolara hurbildu zareten guztioi, egunon eta ongi etorri. Handitzen, hasi naiz handitzen, txikia izanik. Horrela zioen Imanol Urbietaren kantak, guztion ahotan izan dena, Aiton Amonen ahotan, gurasoen ahotan, eta nola ez, ikastola honetatik pasagaren eta pasatzen ari direnen guztion ahotan. Bizitza bizirik irauteko arrazoia baita. Zein garrantzitsua den, non jaio baino, non eziak garen, non lehen pausuak eman, non lehen hitzak esan, nolako pertsonak izango garen horien ereduak izan, hitz batean esan da, lehen irakaspenak. Eta horixe izan da urtetan, eta izaten ari da garai hauetan, gure seme-alabentzat Inigo Aritza ikastola. Hemen bizi, hemen hazi, eta hemen sentiarazi. Sorrerak, beti sorrerak, latzak lehen pausuak, trabaz beterik, baina beti horren guztiaren gainetik gogoa, grina, sena eta euskararekiko maitasuna. Horiek izan baitziren ikastola honen sorreran, hau sortzera bultzatu zituzten arrazoiak, euskara eta euskal kultura. Izan gaitezen euskaldun eta irakas dezagun euskaraz. Ura bai ausardia izan zutena lehen familiaiek. Gogora ekarri euskaraz ezitzeko, ikasteko sistema ikastolok asmatu genuela. Guraso euskaltzale
eta irakasle haiek asmatu zuten. Eta ausardia hura izan zutelako, ikastola bat sor zitekela sinistu zutelako, dena eman zuten. Familiak, langileak, lagunak, euskaltzaleak, denak eskutik helduta helburu berarekin. Zuek sortu zenuten ikastola eredu honetan jarraituko genuela jakin gabe, eta onutzaino ekarri gintu zuen. Asmatutako hartatik gaur egungo etengabeko eraldaketa pedagogikora. Ikastolak egunero hezkuntza sisteman eragiten, hausnartzen, lantzen, etengabeko sormen prozesuan sakontzen. Hazia jarri eta uzta jaso duzue. Uzta aberatsa, guztiok elkarrekin lan egitea posible dela erakutsiz. Kooperatiba sortu zenuten. Guraso kooperatiba. Seme-alaben hezkuntzaz arduratu diren gurasoak izan zarete. Eta guk izaten jarraitzen dugu. Gaur egungo gizarte konpetitibo honen eredu alternatiboa gara. Lan eginez, hitz eginez, eztabaidaren bidez konponbideak bilatuz. Komunikazioa baliatuz. Pertsona kritikoak sortuz, gure ondorengoen eredu bilakatuz. Herri txikiek auzolana dute eguneroko oinarri, eta ikastolak zerbait ezberdintzen bagaitu horixe bera dira. Auzolanaren sehaska, komunitatearen aska, hori baita gu guztion bazka. Euskara, hizkuntza eta kultura, arbasoengandik jasoa eta maitatua. Ez dezagun gal, aleginez, izerdiz eta ausardiaz batzuetatik besteetara jasotako altxorra. Ikastolen sorreran bezain garrantzitsua izaten ari da gaur egun euskara denon bihotzetan sentitzea, bizitzea, mintzatzea, ikastea. Ikastolok lan handia egin dugu hemen gure bailaran euskara bizi manten dadin. Gure ondorengoak euskaraz bizi daitezen. Hemen gauden guztiok gure alea jartzen dugu, egunero horrela izan dadin. Gaur hemen biltzen gaituen arrazoiak asko dira, eta ikastola proiektuari babesa, laguntza eta maitasuna adieraztera hurbildu zareten guztioi esan, honetan sinisten dugula, eta lekukoa harro eramango dugula. Eskerrik beroena bihotz-bihotzez urte osoan zehar lanean buru belarri izan zareten guraso, ikasle, langile eta norbanako bakoitzari. Zuekin lan egitea plazer bat izan da. Ahaztu gabe eta hemendik besarkadarik beroena, gaurko eguna bizi ezingo duten Altsasuko zazpitxori kaiolatuei. Adur, Jokin, Oian, Jonan, Julen, Iñaki eta Aratz. Une oro gure bihotzetan. Aske bizi. Bukatzeko, hemen bildu zareten hoi eta hor, ibilbidean zehar zabiltzaten hoi, egun ederra izan dezazuela, goza dezazuela, eta bizi euskara, bizi ikastolak. Mila esker. Segidan, aurrera egiteko burundako gure lau herrietako alkaten izenean, Javier Rollo Martinezek hartuko doitza. Lagunok, egunon, eta ongi etorriak izan zaitezte Altsasurrontzat hain berezia den inguru natural honetara. Hore bat da, ekitaldi berezi honetan parte hartzea, eta zuek guztioi Altsasuko alkate bezala zuzentzea Altsasuko Inigo Aritza ikastola osatzen duten herri desberdinen udalen izenean. Altsasu, Urdiain, Olazti eta Ziordiko herriak amankomunean dituzten elementu kultural desberdinen bitartez elkartuta daude. Eta azken hauen artean, gaurko festa berezi honetan elementu bat azpimarratu nahi dut, euskara. Nafarroko ikastolen gaurko festan aldarrikapen bikoitza azpimarratu behar dugu. Euskara bizi eta euskaraz bizi. Alaitasunean murgildutako festa honetan, euskara maite eta errespetatzen dugun pertsona guztiok ongi etorriak gara. Izan ere, ezaugarri horrek agerian uzten du Nafarra Oinez festaren oinarri integratzailea. Ideologikoki eta identitate aldetik positiboki anitza den Nafarroa honetan, Nafarra Oinez festak euskara lurralde honen hizkuntza propio bezala eta honen geografia osoan horrela aintzat hartzea aldarrikatzen duten pertsonak elkartzeko gaitasuna dauka. Gaur, festa honetan egiten ari garen bezala,
Euskararen aldarrikapena hizkuntza hau defendatzen duten pertsonen aniztasunatik egiten denean, Euskara munduan bizi dugun globalizazioaren baitan hizkuntza txiki bat izatetik hizkuntza handi batean bilakatzen dugu. Aipatutako globalizazio fenomenoaren baitan, Euskarak berezko garrantzia dauka pertsona eta herri bezala nortasuna indartzeko. Nortasuna eta mundializazioa bateragarriak dien heinean, gure hizkuntzak berezko garrantzia dauka gure garapen individual eta kolektiboan. Horregatik, gaur ezinbestekoa da, Euskaran oinarritutako hezkuntzaren garrantzia azpimarratzea, bereziki hemen, Nafarroan. Euskarazko hizkuntzan lan egiten duten irakasle guztiek aipamen berezia merezi dute. Gaur bereziki, Altsasuko Inigo Aritza ikastolako irakasle eta irakasle hoiei azken hamarkadetan egindako lana aitortu nahi diet. Zorionak bizi izan duzuen egoera desberdinetan egindako lanarengatik. Zorionak Altsasu, Burunda, Sakana eta Nafarroan Euskara indartzen laguntzegatik. Bukatzeko, Altsasu, Urdiain, Olazti eta Ziordiko udalen izenean, eskerrak eman nahi dizkiet gaurko festa posible izateko azken hilabeteetan eta bereziki azken asteetan, tinko lan egin duten bolonderes guztiei. Hauek eta hauen lankidetzak Nafarra Oinez festaren arima dira. Festa hau, aniztasuna, integrazioa eta inklusioaren sinonimoa da. Euskara Nafarroaren bizkarrezurraren funtsezko elementua dela agerian uzten duena. Eskerrik asko. Gauza serioak alde batera utzita, Inigo Aritza ikastolako gaztetxoek eskainiko diguten oinez kantan oinarritutako dantzarekin gozatzeko aukera izango dugu. Eskerrak Iñaki Mendia, dantza asmatzagatik. Egauk ere ikasten dugun egunean zar praktikatzeko. Aurrera neskamutilak! Solo un virus da contatzen ikasten, bidetzeko bazuzan orado.
ederra benetan. Baina berriro ere belarriak prestatu behar, izan ere Nafarroako ikastolen elkarteko lehendakari Mikel Asia Intorresi emango baitiogu hitza. Uxue Barkos lehendakari anderea, Ainhoa Aznarez Parlamentuko buru anderea, Maria Solana Hezkuntza Kontseilari anderea, agintariak, politika, kultura, gizarte, erakundeetako ordezkariak, ona hurbildu zareten guztiak, egunon eta ongi etorri. Nirekin bai mesedez, euskaraz. Hitz larriz esan da, euskaraz. Euskaraz bizi nahi dudalako. Bai, noski baietz, gaur eta hemen, baina bereziki agintari txit andereak zuen eguneroko egoitzetan. Hala hezkuntza saileko bulegoetan, nola gobernukoetan. Eta batez ere, eta hau da azpimarratu nahi dudana, parlamentuko oholtzaren gainetik. Parlamentua baita hitzaren aldarea. Parlamentua baita Nafarron bozgailuri garrantzitsuena. Parlamentua baita Nafarron topalekurik adierazgarriena. Beraz, hor, Nafarron hizkuntzak edozen izan da ere, sakratuak izan beharko lirateke. Bai, parlamentuan, halako toki batean merezi duen prestigioa lortzen baitu gure aintzinako hizkuntzak. Beste batzuk berriz, ziur aski euskara maite ez duten horiek, harrigarria bada ere, euskalkien alde goratu dituzte beraien bozak azken aldi honetan. Zergatik, zertarako, euskara batuaren kontra jotzeko, euskara beraren aurka joateko, baina euskara baturi gabe, une honetan euskarari izango ez zela jakin beharko lukete. Bizi da urtengo Nafarroinezen leloa. Bizi ala hil, euskara bera. Hori izan baitzen Koldo Mitxelenak duela 50 urte euskaltzaindiak arantzatzun ospatu zuen biltzarrean beste akademiako kidei planteatu ziena. Ez zegoen beste biderik, euskararen txat. Bizi ala hil. Horren gordina, horren krudela, edo batua, edo ezerrez. Garai horietan jaio berria ginen ikastolak, eta biziri jarraitzen badugu euskara batuari esker izan da. Estandarizazioari gabe ez dago hizkuntzarik, ez zen euskararik izango, ez da ikastolarik ere. Zalantza bari, bizia badugu erabaki horri esker izan da. Beraz, hautatu zuten hautatzeagatik, zorionak eta eskerrik asko euskaltzaindia. Jakin dezatela bestalde, euskalkien balizko defendatzaile amorratu horik, batua eta herrialdetako hizkerak ez direla kontrajarriak, ez direla baztertzaileak, osagarriak baizik. Batuak eta euskalkiek elkarra berazten dute. Lagun baten liburu bat, Elizeber Navarro, eta urten ere liburu horrekin bukatu nahi dut. Hemen zaudenez, Ainhoa Aznarez anderea, aukera aprobetxetu nahi dut zuri eskaera bat zuzentzeko. Erosi itzazue Peio Monteanoren lanaren 50 ale eta banatu mesedez alebana parlamentuko kide guztiei. Jakinduriak tokirik betetzen ez duelako, ikasteko inoiz berandu ez delako. Bitartean, bizi dezagun Altsasun prestatu diguten festa. Bukatzeko, Uxue Barkos Berruezo, Nafarrako lehendakariaren mezua arretaz jarraituko dugu. Ea zer esaten digun? Hasiko naiz esaten, kantak esaten duen bezala, oztopoen gainetik euskara bizi. Eta gaur, bereziki gaur, ohore bat da, zuekin egotea, Inigo Aritzako ikasle, irakasle, guraso, lagunak, bereziki ohore bat, oztopoen gainetik indarra izan duelako gaur goizean, eta ziur naiz egun osoan izango duela gure altxorrik handiena. Beraz, agintari denak agurtuta uste dut gaudela, lagunak Inigo Aritza ikastolako lehendakaria, ikastolen lagun eta euskaltzale Jaun Andreak, orain bai, egunon guztiei. Hasteko esan dut bezala, baina eskerrak eman nahi ditut Nafarroa Oinezen irekiera ekitaldi honetara parte hartzeko egin didazuen gonbidapenagatik. Plazerra beti da, esan bezala gaur bereziki, plazerra niretako zinez gaur Altsasuan izatea Inigo Aritza ikastolan eta zuekin konpartitzea maitasunez, eginalez eta lanez prestatu duzuen egun handi hau. Beraz nire esker ona eta zoriona azken hilabeteetako zuen eginalarekin gaur hemen egon ahal izatea posible egin duzuen hoi, baina baita ikastolaren ibilbide
luzeko uneren batean alde zalamoldez ikastetxeko kide izan zareten hoi ere. Egia da, lana ez dela gaur eta hemen bukatzen eta asko dagoelako egiteko. Euskara, zalantza izpirik gabe, etorkizuneko hizkuntza da. Eta hori oso gorde barneratu behar dugu. Euskara, etorkizuneko hizkuntza. Nafar gazteen artean, egun lautik bat euskalduna da. Baina oraindik ere, taldelanaren premian dago, berreskuratze bidean eta erabilera sozialean aurrera egin ahal izateko. Horretarako, zabaldutako mamua usatu behar dugu. Gure gizartean bereizketa eta banaketa sortzen dituela dioena. Labur bilduz, ikuspegi berria zabaltzen jarraitu behar dugu, lan egiteko modu berria, euskarak tokia izan dezan, modu interesatuan hainbestetan sarrera ukatu zaion eremuetan ere. Hildo horretan azpimarratu nahiko nuke, ikastolek Nafarroan urteluzeetan egin duten lan handia, bere bizikoa izan dena euskarak gure lurrean iraundezan. Eta lan horretan diarduzue egunez egun euskararekin eta hezkuntza berrikuntzarekin duzuen konpromisoarekin. Aurtengo aldi honetako leloa bizi da. Eta zalantzarik gabe gaur hemen gauden guztiok gure egiten dugu euskara gure egunerokotasunean, gure kulturaren eta gizarte gisa, gure aberastasunaren partetzat dugulako. Ez naiz luzatuko, gaur zalantzarik gabe, protagonistak zuek zaretelako. Egunaz gozatzea opa dizuet eta jakina. Espero dut, 2018ko Nafarroa oinezek, Inigo Aritza ikastolak ezarritako helburuak bete ditzala. Mila esker. Beno, protokoloak agindutako gauza serio guztien ondotik, orain bai. Festari hasiera emateko ohiko zinta mozteari helduko diogu. Aurten hori mundu osoan ospetsua egin diren Inigo Aritzako paelleroek izango dute. Benigno Mendia eta zenbat urdiaindarrek prestatu zuten 2005ko gure oinezaren egunean 500 laguneko paella erraldoia. Eta gerozik Nafarroan zehar antolatu diren oinez guztietan zintzo aritu dira utzik egin gabe. Umoretsu eta txindurriak bekela lanean. Hasierako urdiendarrak eta batzen joan zitzaizkien hainbat eta hainbat olaztiar, ziordiar naiz altxasuar. 14 urte. Amala urte jotake ikastolaren alde lanean, baina hori gutxi ez, eta Inigo Aritzan eta Sakanako herri mugimendu anitzek eskatuta, bazkariak ematen aritu izan dira, ekitaldi eta festa asko eta askotan. Beraz, labanak eta sukalde tresnen ordez, guraizeak erabili behar orain. Txalo zaparradarik haundiena langile fin eta paregabe hauentzak, eta joan zitzaigun Benignorentzat. Inigo Aritzako 3 belaunalditako familia bereko kidek batetik eta ikasle zaharrenak bestetik ekarriko dituzte zinta eta guraizeak. Hurbildu, Maite San Roman, Oiana Gallo, Sumaiu Laiar eta Naroa Barriola. Aurrera mesedez, Tere Irigoyen eta Juan Manuel Galartza ibilbideren ateak irikiko dituen zinta moztera. Baina lehen esan bezala, Juan Manuel eta Tere ez daude beraiek bakarrik paellero guztiak horratzean daude eta mesedez txalo zaparrada bat guztientzat.
bi, hiru, bizi. Berriz ere bai, eta energia gehiagorekin ere bai, hor ezkerraldekoak, animoarekin, bale? Bat, bi, eta hiru, bizi! Oso ondo ekipo gozatu Nafarroa oinez, eta gora zuek. Hirugarren edo laugarren, 81ean onartu edo antolatu genulako Altsasuko ikastola guztiek elkarrekin. Mezua, biziri gaude, biziri jarraitu nahi dugu. Euskara bizia egon dadin guztion artean lan egin behar dugu, izan ikastola nola ez, izan familia, izan ikasle, izan langile, eta izan herritar eragile norbanako. Aldan neurrian dakitenak hitz egiten, ulertzen dutenak hitz egiten duten haiei hitz egin zatela eskatzen, eta bizirik mantentzeko euskara administrazioak ere badu zer egina. Hizkuntzaren ofizialtasuna aldarrikatzen dugu ere, eta zentzu hortan bizi nahi dugu, euskaraz bizi nahi dugu, euskaraz bizi gara, euskaraz bizitzeko lanean dihardugu, eta horri bete daien norberak duena, bai norberatikan eta baita instituzio gixan dituen erantzunkizunak betetzea opa dugu eta eskatzen dugu ere. Bai, aniztasunean ezitzen ditugu gure seme-alaba, gure mutiko neskatoak, eta aniztasun hori zentzu guztian hartu behar da kontutan, ez? Bai ibilbidea lantzeko garaian eta baita harrera edo ekitaldi guztietan. Azken finen behar eta aniza gara, desberdinak gara, batzuk behar batzuk dituzte berezia dianak eta beste batzuk, eta desberdintasun hortatikan ulertzen dugu, askoz oparoagoa, emankorragoa izan daitekela ere egitzen dugun guztia, eta aniztasun hortatikan ere eraikina izan dugu oinezeko egitaraua eta urte guztiko jarduera. Gizarteak izan duen bilakaera antzekoa, ez? Nik uste dena jungeala asko komplikatzen, baina ez, lehenengo oinezura asko xumeagoa izan zen, otsaian batean erabak izan oineza egitera eta ekainaren 27an oineza egin zen, beraz 4 hilabeteko lana izan zen, eta gure azkeneko kontan iazko martxoan hasi ginen lanean, ez? Horrek adierazi nahi duen guztiarekin, askoz festa handiagoa da, baina aldarriak berdin darrai, ez? Aldarria da euskaraz bizi nahi degula, euskaraz hasi eta ezin nahi ditugula gure seme-alabak, eta hortan oraindik ikastolak izugarrizko lana egiten dutela eta egiten jarraituko dutela eta auzolanean, oinarri guztion arteko elkarlanoi eta voluntariadoi edo auzolanean, ez? Orduan, 81etik hona gauza asko aldatu dira, funtsean berdinean darraigo dela gure hizkuntza, gure herriaren biziraute hortan aurrera eginez eta etorkizuna eraikitzen euskeraz eta euskara. Bizia eta auzolanaren garrantzia ezinbestekoa, hau da, zelanik gabe hau ezinezkoa da. Gaur 1200 lagun izango ditugu lanean, 1200 famili, 1200 pertsona, 1200 euskaltzale, eta urtean zehar zientoka izan dira, ez? Ikastola txikia da gurea, baina txikia izan arren erantzuna bikaina izan da. Orduan nik gaur ja helburu bat bete dugu eta ikasturte honetan helburu bat betea da, eta izan da ikastola komunidadeak eta sakanako burundako 4 herriek nola erantzun duten. Hau hunkigarria izan da, gaur gertatzen dena gertatuta. Azken finean, auzolana da gure izatearen erro bat, euskararekin batea, eta erro horri erantzuna ezin hobea mantzaio urte guztian zehar. Beraz, nire aldetik behintzat eskerrak eman, parte hartu duten guzti horiei, lehenik eta behin, eta hortikan gaur gozatzeko guna izan dadila. Egunon eta ongi etorri denoi. Lehenik eta behin mesedez itzali mugikorrak. Dagoeneko ikastolan gure dantza ezagutu, Nafarroa oinez 18 abian jarrita, zirkuitoaren zati bat egin duzue. Eta sarrerako ongi etorriaz gozatu ondoren, aurrera jarraitu beharra daukagu ekitaldi honetarako prestatuaren.
Lehenik Txikiak Handi egitasmoaren berri izango dugu. Jarraian, Inigo Aritza ikastolaren eta Nafarroako ikastolen elkartearen omenaldiak ikusiko ditugu. Eta bukatzeko, lekukoaren eskualdatzea izango dugu. Az gaitezen ba, eta esan bezala, Txikiak Handi egitasmoaren berria jasotzeko, Unai Areianori emango diogu hitza. Aurrera, Unai! Bai, mila esker gustua ematen du aretoa gainitza ikustea. Txikiak Handi egitasmoa jaio zen Bailarara itzuli den urte honetan, hizkuntza gutxituen handitasuna aldarrikatzen eta beraien arteko zubiak eraikitzen jarraitu dugu. Atzo, hemen bertan, Jortea kulturgune honetan, munduko hizkuntza gutxituetako hedabideen jardunaldia izan genuen, eta aukera paregabea izan zen gure herrian eta munduan barna hedabideak hizkuntza gutxituen normalizazioaren alde egiten ari diren lana ezagutzeko, hedabide horiek dituzten erronken inguruan gogoeta egiteko eta guztion arteko sinergiak bilatzeko. Euskaldunoi dagokigunez, ez ezaguna ahaztu gure hizkuntzaren erabilera maila igotzeko ahaleginetan gabiltzan honetan, ezin dugula ardura hori hezkuntzarengan bakarrik utzi. Hezkuntzan munduan lan handia eginda eta horrek bere fruituak eman ditu. Nafarroinez festa zoragarri hau horren lekuko da. Baina hezkuntzatik haratago dagoen mundu zabal horretan dugun erabilera eragiteko gakoa. Zentzu horretan, hedabideek hizkuntzaren erabileran eta normalizazioan duten eragina ukaezina da. Beraz, indartu ditzagun, babestu ditzagun, hauspotu ditzagun euskal hedabideak horiek ezinbestekoak direlako gure ahoak bizi-bizi aritzeko eta gure belarriak prest izateko. Hizkuntzaren erabilera azari garela, soziolinguistikaren lanketan aurkituko dugu beste gakoetako bat. Gure ikasleak, diglosian bizi diren hiztun gazteak, beraien burua hizkuntza erraldoi batez edo batzuez inguratuta sentitzen dute. Eta horien input mediatiko boteretsuen eraginpean, zaila dute lurralde horretako jatorrizko hizkuntza erabiltzeko autuari eustea. Hori da hain zuzen ere, hizkuntza gutxitua dugun herrialdeetan gure hizkuntzen biziraupena bermatzeko dugun erronka nagusia. Alegia, inguruan ditugun hizkuntza erraldoien artean gure hizkuntzaren erabilera bermatzea. Gauzak horrela, helburu hori erdiesteko gure ikasleak, gure haur eta gazteak ahaldundu behar ditugu eta sinetsita gaude soziolinguistika dela ahalduntze prozesu horretan ezinbesteko erreminta. Ahalduntze lan horretan aritu dira hain zuzen ere Inigo Aritza ikastolako eta Valentziako Eskola Gabina ikastetxeko ikasleak Txikiak Handin sortu dugun unitate didaktikoaren laguntzaz. Aurten, abian jarri dugun esperientzia pilotu honen bitartez, Altsasuko eta Pikainako ikasleak beraien hizkuntzaren egoeraren inguruan hausnarketa egiteko eta beraien artean konpartitzeko aukera izan dute. Momentu hau probestu nahiko nuke, unitate didaktikoaren lanketan parte hartu duten irakaslei, Enpar eta Erkudeni, ikaslei eta itzulpen lanetan ari den eta aritu den Alberti, moltes gracias Albert, eskerrak emateko. Eta nola ez, Asmos Fundazioari, EITB-ri eta Kiki Amonarrezi, tribuaren berbak materialaren zati bat moldatzeko baimena emateagatik. Unitate didaktikoa eta ikasleen lanak ikusi nahi behar dituzue, txikiakindi.eus webunean eskura dituzue. Honen bestez, iritsi da urtero bezala Txikiak Handi manifestua sinatzeko momentua. Eta aurten, nola ez, Guaixe Fundazioa izanen da manifestua sinatuko duen erakundea. Sinadura honen bitartez, Txikiak Handik eta Nafarroa Oinezek, Guaixe Fundazioak, bere astekaria eta Beleixe irratiaren bitartez, sakanan euskararen normalizazioaren alde egiten duen lan paregabea goraipatu nahi dugu. Jarrai dezala Guaixe urte askoz sakanako baiara euskalduntzen. Alfredo Álvaro Igoa izanen da Guaixe Fundazioaren izenean Txikiak Handi manifestua sinatuko duena eta jarraian berari emanen diot hitza. Berarekin batera, atzoko ekitaldira atzerritik etorritako hizlariak aterako dira, beraz,
Alfredo, Mexikotik datorren Jasmin Novello, Irlandatik Ronan McConomer, Bruselatik Johan Bachman, eta Galesetik Elin Jones, mesedez, txalo bere bat bere egin. Lehenengo eta behin antolakuntzari animo, egungo gorra duze aurretik eta animo guztia. Eta antolakuntzari ere, eta txikiak handi di ere, eskerrik asko gurekin akordatzeagatik. Guetxeaztekaria, betixirratia, sakanarako edabide txiki bat gara. Edabide txiki bat, baina edabide handiek dituzten erronka handiek gu ere harrapatzen behituzte. Eta txikitasunetik erronka handi horiei aurre egiteko COB elkartzea baino, eta gu bezalako makina bat edabiderekin, edabide txiki askorekin, handi egin gara tokikon elkartearen barruan. Eta, hortxe, edabide txiki pila bat euskaretik lanean ari garenak, gure komunitatearenako. Gu saiatzen gara sakana honetatik, gure baiararen dako zerbitzu bat ematen, asmatzen dugu beste batzutan ez, bai barrura, bai kanpora. Eta, ari egintzen gara bintzat, egiten dugu bidea euskeraz, gure ibar honetan, izango dira 20.000 persona, horietatik, esango dugu 8.000 bat badakitela, beste 4.000 bat hor belarri prestak ditugu. Eta gure aletxoa egiten dugu, Ibarrau, egunetik egunera euskalduntzeko, eta euskara presente egoteko polita da jakitea, hilobek ahaintuna minei itzultzen dietela gure albisteek, edo jakin minak eragiten duela interneteko tradutoreak erabiltzea goixe irakurtzeko batzuk. Hori polita da. Eta hori, pixkanaka horrela, komunitatea egiten dugu. Komunitatea eta eskerrak eman behar dizkiot. Komunitate bat dugu babesten gaituena. 1500 bazkide dira. Horiei eskerrak ere sakanako 15 udalei. Beraiek komunitatean batu ziren, txikiak handi egiteko zerbitzua emateko Ibarrari, eta gurei babes handia ematen digute. Babes ematen digute ere, bestelako administrazioak, Nafarroko gobernuak babes ematen digu guri erean iragartzen direnak. Eta guztiei eskerrak. Bi hitz konzeptu bat, hizkuntza ekologia. Neri askotan pensatzea polita iruditzen zait pensatzea Ipar Polotik, Galesetik, Irlandatik, Yucatandik, Mexiko, Kolombia, Venezuela, Peru, Rif, Kabilia, Kurdistan, Himalaya, Magaletik edo munduko edo zein txokotek ari dela jendea bere herria, bere komunitatea egiten bere hizkuntzatik. Eta txapeldun handiak esaten zuen bezala, segi bezan gu guztiok ere, komunitatea sortzen euskaratik eta euskeraz. Eta jarraian sorpresa txiki bat dakagu, Jasmin Novello heldu zaigu Mexiko aldetik, Yucatango penintxulatik, maia hizkuntza eta kulturaren aktivista da bera, eta, oparitxo bat egingo digu oraintxe, bere abesti baten bitartez. Beraz, Jasmin, nahi duzunean, horren. Maitasunez eta begirunez. Baka atxkin sotik usik
Akatxkin sotik usike, zohokin dialdike, zohoku atale, misten katxubin, txembare batun txite, misten katxubin, txembare batun txite, yetelden, untul txitia biltza, yetelden, untul txitia biltza, Eskerrik asko nahi eta gainontzeko ordezkari guztiei. Eta eskerrik asko, Jasmine Nobelo, zure ahots zoragarriagatik. Mila esker baita ere, Guaixe Fundazioari, euskeraren normalizazioaren alde egiten duen lanagatik. Ekitaldiarekin jarraituz, omenaldien atala zabalduko dugu. Hasteko, Inogaritza ikastolak, bere langileak omendu nahi ditu. Ene, ikastolako langileak, horixe merezi dutela omenaldia. Urteak daramatzate JK lanean, ikastolari aurrera eragiten. Asko eta asko izan dira ardura hori izan dutenak. Ikasleon egun bat ordenean azaltzeagatik, hasteko autobusetako zaintzaileak ditugu. Goizean, erdilo gatozela, agian, lasai samarra izan daiteke bidea. Baina gainontzeko itzuliak, hori pazientzia izan behar dutena. Denaren, badakigu bai, gu joan garenetik lasaitu hartu dutela. Jarraian, irakasleak, zuzendariak, bulegariak eta orientatzaileak ditugu. Ordu pilo batez gu zuzentzen. Lan egin dezagun lortu nahian. Azalpenak ematen, laguntzen. Laguntzen. Gure lanak zuzendu eta prestatzen. Lan bikaina eta amaiezina egiten dutena. Geroago, jantokiko arduradunak. Ez da lan makala horiek egiten dutena. Eta bukatzeko, zer diozu garbitzaileetaz? Horiek ere Zesarren koroa merezi dute. Eta ez dugu azalpen handirik emango, zergatia adierazten. Imagina dezakezu eta. Argi dago ongi merezi dutela omenaldia. Ondoren, historia labur gisa argazkiekin prestatu dugun bideo txiki bat ikusiko dugu. Sentitzen dugu langile guztiak argazkitan ez agertzea. Izan ere, historia luzea du dagoeneko Inogaritzak.
igo daitezela ba, oholtzara, Amaia, Tere, Raquel, Emanuel, Arrate, Berton, Amaia, Jon, Izue eta Sonia. Langileen ordezkari gisa. Jakina, hemen gutxi batzuk besterik ez ditugu. Egunak eskatzen duen bezala, gehienak ardura edo lanen bat dutelako. Eto dadila baita ere Eneida, gure ikastolako lehendakaria. Inigo Aritzaren esker ona adierazteko oroigarri gisa, Miren Uztarroz artista guartearrak egindako eskultura emango die Eneidak langileei. Eskerrik asko langile ohi eta egungo langile guztion izenean. Gogoz eta ilusioz egindako ahalegina izan da beti gurea eta orain ere gogotsu eta ilusioz ari gara esparru desberdinetan Inigo Aritzak aurrera egin dezan. Ikastolen proiektuarekin eta egitasmoarekin guztiz bat egiten dugulako. Ikastola aukeratu nahi izan dugu gure lanerako eta ahalik eta hobekien egiten saiatu gara. Eta gustora eta harro gaude Inigo Aritzaren kide izan eta garelako. Eskerrak berriz ere. Bizi, gaur, orain eta beti Inigo Aritza ikastola. Omenaldi hau oroimenean gera dadin argazkiak egingo ditugu. Prestatu beraz poserako. Langileei agur eginda, omenaldiarekin jarraituko dugu. Izan ere, Nafarroako ikastolen elkarteak Pamiela argitaletxea omendu nahi du ekitaldi honetan. Beraz, etor daitezela bat Pamiela argitaletxearen izenean, Peio Eltzaguru, Elena Pérez eta Ander Diaz. Saria ematera, Mikel Asiain, Nafarroako ikastolen elkartearen lehendakaria eta Josu Repara zuzendaria etorriko dira. Mila 1993 geroztik, Pamielak, Nafarroan eta gure hizkuntzaren aldeko apustu, zintzo eta irmoan, milaka liburu argitaratu ditu euskaraz naiz gaztelaniaz. Hori gutxi ez eta haur eta gaztetxoen irakurtzeko eta idazteko zaletasuna indartzeko mikroipuin lehiaketa sortu zuen besteak beste. Hemen, Pamiela omentzera bagoaz ere, ez da jasoko duten lehen saria izango. Euskadi sari batzuk jaso baitituzte jadanik, argitaratutako hainbat obrengatik.
Pamilarentzat ohore bat Nafarroinez saria jasotzea. Nafarroko ikastolen bide oparoa euskara, hizkuntza eta kulturaren alde ezen posible izango herri laguntzari gabe. Horretan gu sentitzen gara bidaide. Ze Pamilan ere bere neurrian eta dagokion arloan zerbitzu borondatekin sortu zen liburugintzan, herrigintzan txertatu nahian. 6 lagunen lanean oinarritzen da bada ere, hemen 3 gaude, besteak momentu honetan Bartzelonan daude euskal poeta handi baten katalunezko antologia aurkezten. Nion bezala ezinezko izango zen erronkari ustea 11 personel laguntzari gabe. Orain eta hemen ezin denak aipatu, baina bego denen ordezkari gisa, hastapenetik ondoan jardun zuen eta berriki joan zaigun Txemagarrea adiskidea. Pamielak euskaldungoaren enborra den nafartasunean du oinarria, eta Nafarroa garaiko bizkuntzetan argitaratzen du, Euskal Herri osoa gogoan. Beraz, hizkuntza, ideia eta lurralde arteko zubilana da jardunbietako bat, eta horretan, hainbesteren artean, Pablo Antonianaren oroipena ekarri nahi dugu ondera ere. Nafarroinez ekimenaren gisara, elkar lanean jarraitzeko gogo bizia daukagu. Altsasuko baso edaretan dauden aritzen antzera, eta hurbileko nafar poeta bateri hitzak lapurtuz, sustraiak lurrari bizikia txikiak, adarrak gora eguzkia bila, lau haizetara idekiak, haren itzalean inorez baita arrotz, oro gara haren frutuak, hau nitzurtez, Nafarroinez eta mila esker. Eskerrik asko omenaldiko protagonistei. Ekitaldi hau pixka bat arintzeko, Urdiaingo gazte taldetxo bat izango dugu gure aurrean. Herriko ohitura zahar bat erakusten. San Juan kantaita ezagutu eta gozatzeko aukera izango dugu. Aurrera urdiaindarrak.
San Juan goituren aula berde, amuratxok eskuarantzen dirade, nebeztiko eskuaren usua, San Juan freskura, Jesus Kristoren usua da, aita San Juan Bautista, hain guardantzan dabiltza, baina dabiltza, San Juan ekozian dabiltza, Akan formaretxan, hain guardantzan dabiltza, baina dabiltza, San Juan ekozian dabiltza. San Juan garrian denboraldian, maizik garik ezabanian etxian, Ogaren arte belar, hemendik aurrera gari. Mila esker neskak, kanta eta dantza dotoreak eskaini dizkigu zuenak. Heldu gara beraz, ekitaldi honen beste une garrantzitsu batera. Nafarroa oinezaren lekukoaren eskualdatzea hain zuzen ere. Ilusioz gainezka jaso genuen orain urtebete, lekukoa lesakan. Eta gaurkoan, ilusio berarekin jasoko dute argia ikastolakoek. Gerturatu daitezela ba, tuterako argia ikastolako argine korta eta maru eriz, zuzendari eta lehendakaria. Lekukoa altsasun izan dugunez, ekar dezatela oraingo protagonista nagusia Inogaritza ikastolako Ibai eta Eneidak. Eguerdion. Lehenengo besarkada bero bat bidali nahi dut argia ikastolen izenean, Neida, Ibai eta argia ikastolako eta Inogaritza ikastolako familia osoari. Besarkada eta zorionak. Egun bikaina urte neontan lan bikaina egin duzue eta egun bikaina prestatu diguzue. Ziur guretzako eredu izango zaretela. Zorionak eta eskerrik asko nieri, Nafarroko ikastolen elkarteari eta Euskal Herriko ikastolen elkarteari gugan beti erakutsi duten konfiantzagatik. Hau gurea orain da. Bueno, eta kaixo, eguerdion da hori azteko. Heldu da eguna, hementxe lekukoa, pisua dauka, ez da lehenengo aldia, oraingoa laugarrena izango da, gure laugarren oineza izango da. Esan pozik jasotzen dugula, gogotsu, lanerako pres, hasia gara dagoeneko, baina, bueno, erritmoa, momentuz lasaia da, joango da estutzen. Esan dudana pozik, gogotsu, orduri punto batekin ere bai, orduritasun puntu batekin ere bai, baina pres, hegoaldeari begiratu eta hurrengo urtean elkar ikusiko dugulagoan, Tuteran, Erriberan, gora Nafarroa oinez.
Benetako bukaera biribil eta ezin hobea izan dezagun, hamaiketako eder bat dugu zain. Eta tal honetara helduta, derrigorrezkoa dugu Iparla elkarteak urtero ematen duen laguntza eskertzea. Jaso dezala ba, Iparla elkarteak gure eskerrik beroena. Bukatu dugu dagoeneko ekitaldia, eta denoi eskerrak ematearekin egun ederra pasa dezazuen, opatzea besterik ez zaigu falta. Animo ba, eta goza dezazuen Nafarroa oinez egunarekin. Altxatuko ingurune paregabe hontan. Edo beste modu batera esan da, Nafarroa oinez bizi, euskara bizi, ikastola bizi, gure ingurumena bizi. Ikastolan ikasi duzuen bezala, berriro errepikatuko dugu gure leloa zeinu hizkuntzan. Goazen bada denok batera, 1, 2 eta 3, bizi! Ekitaldiaren amaiera heldu gara, baina aretotik irten aurretik ohartxo bat zabaldu nahi dizuegu. Aparkelekura itzuli nahi duzuenok, gidari bat izango duzue behin hamaiketakoa jan ondoren. Ate ondoan izango dituzue zain antolakuntzako laguntzaile. Bueno, Unai Arellano, zer moduz? Osongi, pozik. Txikiak handi egitasmoari buruz galetu nahiko nizuke noiz eta zergatik egin zenuten edo aurrera pauso hori eman zenuten? Bai, berez txikiak handi itzuli da jaiozen Baiarara, ze jaiozen hemen Sakanaldean Etxarrin jaiozen 2009 urtean. Orduan sortu zen txikiak handi egitasmoa, orduan Nafarroinezeko leloa txikiak handi izan zen, eta hizkuntza gutxituen inguruan urte osoko egitaragoa antolatu zen. Eta orduan erabaki genuen gai horrek izan behartzuela bere jarraipena urte guztitan. Eta orduz geroztik 9 urte igaro dira eta hemen gaude berriro Baiara honetan txikiak handi egitasmoarekin lanean. Urte guzti honetan nola antolatu zarete? Berez, urtero izaten da batzorde txiki bat Nafarroinezek antolatzen duen ikastola bakoitzean. Orduan, ni egoten naiz koordinatzaile, baina urtero egoten da taldetxo bat nirekin batera hainbat lan eta bideratzen, berez egun osoko edo urte osoko barkatu plana delako, plangintza delako, egitara badalako, nahiz eta egun honetan bereziki duen momenturik ikusgarriena eta barrez. Zein duzu etorkizuneko erronka nagusia? Erronka nagusia, momentu honetan ikusi dugu sare polita egin dugula ja hizkuntza gutxituekin, jende asko dugu gure inguruan hizkuntza asko, eta aurten hasi gara esperientzia piloto batekin, unitate didaktiko bat sortu dugu soziolinguistika lantzeko ikasleekin, Inigoaritza ikastolako eta Valentzialdeko ikastetxe bateko ikasleak aritu dira hor unitate hori lantzen, eta asmoa dugu hori ere iraunkorra izateko. Beraz, aurtengoa esperientzia pilotua izan da, balorazio oso positiboa izan da baina arte, eta nik uste dut horrengo urtean horrekin sorpresa bat ere egongo dela. Asmoa aipatu didazu eta nik galdetuko bizut oraingoan. Gaurko asmoa nola bizi nahiko duzu? Bizi, begira, orain ikusten arenez eguzkia atera dela, bizi poz-pozik, euskara ahoan, bihotzean eta leku guztitan, eta orain disfrutatzea musikarekin, janakin, edatekin eta danakin. Egun hona pasa, Unai, eskerrik asko. Bale, zuei. Bilakaera egon da, eta egon da onerako, euskararen biziraupenerako, seguru aski, ez zenbaitzuek nahi duten edo pentsatua zuten erritmoan, edo nahi zuten martzan, bino egia da, urtetik urtera, urte hauetan guztietan, aurrera egin duela. Bakite edo esango dute askok egin duela aurrera zailtasun handirekin, oso laguntza gutxirekin.
eta kontrako jarrerakin askotan ere bai, baita instituzioetatik ere. Eta hori da guk salatu izan dugun askotan eta aldatzen saiatzen ari garena. Instituzioetatik hain zuzen. Baina instituzioa ere bada, Nafarroako parlamentua eta horregatik esaten nuen, bertan elkartu egiten da Nafar herriak soberanoki hautatu egin duena, eta egun, esan bezala ez dago gehiengo nahikorik ez, legea berritzeko. Uste, hitz egin daitekela, proposamen ezberdinak egin daitezkela, eta aurrera egin daitekela ofizialtasunaren edatze horretan. Formula ezberdinak egon badaude eta proposamen asko ere bai. Eta ikusten ari garen egunetik egunera da, herriak, herrigintzak, soziedadeak, gizarteak berak, baita udal askok ere argi dutela, erabaki aldez aurretik jada hartua dutela, eta ari direla gauzatzen, ari direla eskatzen, zonalde edo eskualde, ez, euskaldunetik, zonalde mistora pasatzea, ez? Hori ikusi dugu orain gutxi, legealdi honetan asko izan dira eskaera hori egin duten udalak, eta horrek niretzako bai bederen eta Nafarroako gobernuak hala baloratu izan du ere bai, garrantzia handia dauka. Kasu egin behar zaio horri, eta instituzioek jakin behar duten zuten herria. Eta kasu honetan herri horiek denak. Bai, dudigabe ari naiz gozatzen ja, berez atzo etorri nintzen. Bezperatik, Altsasura, gustora. Torri ginen, afaldu genuen lagun artean, eta gaur goizean goiz, oinez joan gara ikastolara, han irekierarekin disfrutatu dut asko, eta gero, bueno, oraingo ekitaldia amabietako oso polita izan da ere bai, jadargia ikastolak hartu du lekukoa, eta orain lagun artean disfrutatzen, eta esaten genuena, konpromisoa mahai gaineratzen eta euskarari bultzada ematen. Hor, Nafarroa oinez aurten erabakitako leloa, eta arekin batera, abestiak proposatzen diguna, ez? Eta, tamalez, gaur aukera izan dugu ikusteko, zenolako indarrak aurkeztu duen Inigo Aritza ikastolaren gizarteak, gurasoek, irakasleek, ikasleek, hain momentu latzetan, hain egun zailan, jaiari eusten indarra izan dutela, edo jaiari eusteko indarra izan dutela, eta Nafarroa eta Euskal Herria osorako aukera mantentzen jai egun bat, eta ikastolaren aldeko eta euskarren aldeko jai eguna jarraitzeko. Ikuste gaur Altsasutikoaz, etxera indarrez beteta, admirazioz beteta, eta esan bezala Altsasuren erantzunak, momentu larri eta momentu latzetan erantzunak emateko, adierazpen edo adibiderik ederrenarekin. Nik uste lehenengo bat gizartearen erantzuna, ez? Ez dut uste kasualitate bat denik aurten Nafarroan ezek izan duen erantzunean, esan bezala ez dut uste kasualitate dagoenik, kasualitate bat denik. Ez da pentsatu ere, hor beraz gizartearen erantzuna. Instituzioen aldetik argi eta garbi. Nafarroko gobernuak behin eta berriz aldarrikatu du lehenengo. Gauzak ez zirela ongi egin, ez da pentsatu ere, baina bigarren. Erantzuna ez dela bidezkoa, ez dela justiziazkoa. Eta hor, instituzioari dagokion paperan, instituzioari dagokion momentuan egonen gara beti. Nafarroa eraikitzeko gure lingua navarrorum uste alduzu beharrezkoa dugula baita ere? Ezinezkoa gure historioari begiratu arrotasunez eta errealitatez, ezinezkoa euskararik gabe. Beraz, hor jarraitu behar dugu, bultzada hori tinko ematen, txintxotasunez, nola ez, baino arrotasunez baita ere. Zer espero duzu gaurko egunetik, Uxue? Dagoeneko gaurko eguna ja luzea, ordu batzuk daramatza, eta ederra izan da, lehenengo bat, esan bezala, egunaren hasiera horretan, hain gogorra, hain latza izan dena, ikustea organizazioaren aldetik, baino denek izan dira, hain indartsu, gauzak aurrera eramateko. Eta ez da erresa, eta ez da batera erresa. Beraz,
hori alde batetik. Eta bestetik esan bezala, jai eguna, jai giroa lortu dugu, eta dirudienez, momentu honetan ja eguzkiak ere emango digu aukera gauzak ja borobiltzeko. Mikel Asiain, Nafarroako ikastolen elkarteko lehendakaria, eta Josu Reparaz, Nafarroako ikastolen elkarteko zuzendariarekin gaude, zer moduz zaudete? Oso gustora. Primeran eguzkia ere atera da, beraz ezin gara kexatu benetan, bai. Hasteko Zoragarria, barkatu. Bai, atertu du eta probestuko du, ezta? Bai, goizan lehenengo orduan batzeuen laino pixka bat, baina bagenekien aldez horretik horrela iragarri zutelako eguraldia zoragarria izango zela eta iragarpenak betetzen ari dira, bai. Ibilbidean, bakizu aldez horretik guk ere egiten dugu zaditxo bat, jendez gainezka ikusi dugu eta oso pozik gaude, bai. Galdetu nahiko nizueke, oztopo guztien gainetik bizi, ezta? Gainera, aurtengo lelo hori, nola bizi izan duzuen zuek urte guzti hau antolaketari dagokionez eta gaurko eguna baitare? Oinez baten antolamendua da bizitza bera bezala, baitu bere momentu ona, bere momentu txarrak, baina azken finean beti gelditzen zara momentu hoberenekin. Izan da urte neketsua, gogorra, baina aldi berean oso alaia. Esan dut, barnean gelditzen zaigu izugarrizko poza egindako lanarekin, barnean bereziki ikastolak, bereziki Inigo Aritzak egindako lanarengatik, barneko kohesioa, esan dut zera, familia guztiak urte osoan zehar lan egiten ibili direlako, eta nik uste dut, orain ikusten ari gara lan horren emaitza. Zer olako erronkak ikusten dituzte baita ere Nafarroinez datozen Nafarroinezei dagokionez? Nafarroineza biziri dagoen festa bada, beti ari da egokitzen garai berrietara, gizartea dituen erronka berrietara. Orain dela 30 urte sortu zen Nafarroineza hemen, 21ean Altsasun, eta ordutik festak izan duen bilakaria izugarria izan da. Joan gara eranzten hizkuntza eta kulturarekin lotura daukaten hainbat ekintza urtean zehar, horren adibidez Artea Oinez, jasangarritasunarekin lotura daukaten ekintzak, Oinez Basoa, lotura dutenak hizkuntz gutxituen aldarriarekin, sortu da hortik txikiak handi egitasmoa. Orduan, Oineza bizi dagoen festa bada, eta etengabe egokitzapen prozesuan dagoena. Baina beti badauka elementu bat aldatu ez dena sortu zenetik, eta da auzolana, da biztanleen lana, eta Mikelek esan duen bezala, nik uste dut urte hau izan dela oso hunkigarria, ikustea herri oso bat, eta herri oso bat diodanean da, eunaka pertsona aritu dira astero lanean festa hau antolatzen, eta urtean zehar egon diren ekintzak antolatzen, eta hori beti da hunkigarria, delako ikastolon ezaugarri bat, delako euskal gizartearen ezaugarri bat, eta hori da mantendu dugun, ez dut, bereizgarria urte guztia jagutan, eta hori da benetan guretzako oso pozgarria. Ze asmoak ditugu gaurko egunerako? Nik uste dut hemendik aurrera ongi pasa, ezta? Beste guztiekin batera, honekin bukatzen ari gara protokoloak agintzen duen ekitaldia, eta gero joan gara guneren batera jende guztiarekin disfrutatzera. Disfrutatzeko aukera, ez da, Josu? Bai, gainera, uste dut egitara hau ez zinobea prestatu dutela, badaude ekintzak pertsona gusto guztietarako, beraien inklusibitatea ere oso presente dago nik uste dut egin duten plangintzan, eta daude aukerak mundu guztiak gozatzeko, eta beti errespetuz, eta beti hori ez, errespetuz besteekiko, errespetuz inguruagarekiko, horren aldarretu nik uste dut badaukagula non gozatua, eta gainera sakana dituen paisai zoragarri hauek ere ematen digute aukera zinobea hortarako. Mikel, Josu, gozatu egunaz, eskerrik asko. Mila esker zuei. Mila esker, bai. Nik uste dut bizia horrela dela, ez? Oztopoak beti hor daude, euskararen normalizazioan oztopo bateko historia bat izan da, oraindik ere oztopo galanta dauzkagu aurrean, baina nik uste dut pixkanaka garrantzitsua dena da egunero bizi behar dela, egunero urratsak eman behar direla, egunero aurrerako pausuak eman behar direla, eta hori da Nafarroa Oinezen historia, hizkuntz normalizazioan, eta Altsasun ere ikusten ari da, ez bakarrik gaia honetan, baizik eta beste gai batzutan ere, azkenean aurrera joan behar garela, eta oztopoak badaudela, baina pausoak ematen eta aman komunean
gauz garrantzitsuak lortu daitezkela bizian. Disfrutatzeko tartea ere izango duzu, ez da unai? Hombre, bai, eta batez ere hemendik aurrera, ja pixkat protokoloa bukatuta, disfrutatzeko eguna ere izan behar da, eta festatako eguna, eta zelebrazio eguna. Gozatu egunaz, eskerrik asko unai. Zuei, eskerrik asko. Arginek korta, argia ikastolako zuzendaria tuteran, zer moduz? Ondo. Urduri baina ondo, egun polita gaurkoa, bai. Aurten tokatu zaizue, lekukoa eskuratzea. Urte honi dagokionez, zelako erronka duzu aurretik? Erronka gogotsua, ilusioz beteri jaso dugu lekukoa, badakigu urte lanpetua, tokatuko zaigula, baina lanak ez gaitu izutzen, eta esan bezala gogotsu heldu diogu, bai. Antolakuntza aldetik nola antolatuko zarete? Dagoeneko hasia gara, udaberrirako batzorde iraunkorra osatu zen, eta ikastolako familia gehientsuenak ardurak hartu ditu, eta ardura ezberdinetan, badakizue, bilbidea, materiala, eta ostalaritza, hainbat ardura hartu ditu, eta hortan lanean hasi gara, gaur gehientsuenok etorri gara, Altsasukoi laguntzera eta ikustera beraien lana nola den antolakuntzan, eta bihartik aurrera, gurea. Nola bizi izan duzu momentu hori lekukoa eskuratzean eta nola bizi izan duzu? Emozioz beterik, egia esan ardura handia da, baina eskerronekoa da, ikustea beste ikastola guztiek eta euskaltzalek ere konfiantza osola jartzen dutela gure ikastolan, benetan emozionantea da. Disfrutatzeko tartea izango duzu gaurkoan ere? Bai, orain beste laguntxoekin egongo gara, baina gero familia hartu eta bueltatxo bat emateko aukera izango dugu, bai. Gozatu ezazu eguna, Argine, eskerrik asko. Zuei, mila esker. Javier Oio, topatu dugu honakoan ere, Altsasuko alkatea, zer moduz zaude? Oso ondo, eguraldirik honekin, Nafarro oinez egunaz gozatzen. Goizean batez ere ekitaldi ofizialak izan ditugu, eta orain arratsaldean aprobetxatuko dugu lagunekin eta pixka bat disfrutatzeko. Nafarro oinez honen lelopean bizi, lelopearen atzeti baita ere oztopo guztien gaietik bizi behar dugula, deritzo. Beraz, zer deritzo zu horri buruz? Nik uste dut aurtengo Nafarro oinezen leloa oso aproposa dela, batez ere Altsasun ospatzen delako, bizi, oztopon gainetik bizi, euskaraz bizi, euskaran bizi baita ere, eta batez ere, ipatu beharra dago baita ere ikastolak inklusibitatearen aldeko apustua egin duela Nafarro oinez honetan, eta azken finean, horretan etorri gara gaur Nafarro oinezera, euskaren alde festa egitera, euskaren alde egitera, Nafarroan beharrezkoa da, eta euskara maite eta errespetatzen dugun pertsona guztiok hemen gaude Altsasun, euskaren aldeko festa ospatzera. Suposatzen dut baita ere disfrutatzeko tarte bikaina izango duzula, ez zer egingo duzu gaurkoan? Goizean, esan duan bezala, batez ere ekitaldi ofizialak, eta arratsaldean lagunekin pixka bat, hor egon gara Nafarro oinezen gune desberdinetan, pixka bat, festa ikusten, eta jendearekin hor egoten, alkate izan da baitaren oski, hori baitare hor dago, baina pixka bat herritar bezala baitare disfrutatzen. Gozatu egunaz, Javier, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei.